Egun on guztioi, lehenengo eta behin eskerrak eman behar dizkigu Euskaltzaindiari, gu etxekoak izan da ere guri tartetxo bat usteagatik, era berean eskerrik asko zuei guztioi, etortzearren, eskerrik asko zuri Mirian, zurekin eta zugandik ikasteko aukera emateagatik beste behin. Euskarazko hizkuntza atlasa eta hiztegia aipatuko dira, izenburua hemen ikusiko duzu moduan, Euskaren herrizkeren atlasa eta Euskaltzaindiaren hiztegia da, baina elkarren osagarritasunetik aztertuko dugu. Lehenengo eta behin beraz, atlasari dagozionak azalduko ditugu, ondoren hiztegiari dagozionak eta amaieran elkarren osagarri izate horren bidea da aztertuko dena edo aztertzen aleginduko garena behintzat. Euskarazko hizkuntza atlas ezagutzen duzuenok, badakizue bide malkartsua izan duela. Euskarazko hizkuntza atlasa sortu aurretik Mitxelenak oztopotzat edo eragozpentzat hainbat puntu ikusi zituen. Oztopo zen, ikerketa hau garatu behar zuen pertsonaren teoria lanen eta praktika lanen arteko oreka gaitza. Oztopo zen, galde sorta bera. Oztopo zen, galdetzeko prozedura. Berri emaien aukeraketa, herriena. Alegia, dena zen oztopo, baita ekonomia baldintza egokiak izateare. Ekonomia baldintza egokiak izatea erabat lotuta dago, gainera, lurralde baten administrazio banaketarekin. Lurralde bat, eta gure kasuan, Mitxelenak argi eta garbi ikusi zuen zorionez, mugaren alderdi biak hartu behar zirela kontuan, hau da, Euskararen eremu osoa, baldin eta Euskarazko hizkuntza atlasa egingo bazen. Eta, hortaz, momentu batean, etxituta, ontzat jo zuen bi hizkuntza atlas egitea. Frantziako herriagintek bideratua bata, Espainiako bestea, eta nolabait batasun metodologiko bat izan da. Gizona, etxita, aurrera egin ezin da zebilenez, esan zuen, behar bada nahiko ona izan daiteke zerbait txikia egitea, atlas txiki bat egitea, ezer egitea baino. Eta, orduan, galde sorta labur bat aplikatzea, herri gutxi batzuetan, hobea zela, ezer ez egitea baino. Eta gaur egun horren arro eta zabalduta abilen hiztegia, beti ez da horren arro ibili, hemen ikusten duzu moduan, eta Mitxelenak hiztegiari buruz ere antzeko har bat egiten du. Euskaren herrizkeren atlasaren ezaugarrietan sartuta, atzo batzuk aipatu ziren, baina uste dut ez dagoela sobera edo nahita behar dugula horren gaineko informazioa ematea. 2857 galdera egin ziren orotara, eta hor dago hain zuzen ere gure hizkuntzaren aniztasunaren gakoa. Horri esker da horren anitza atlasa, 37 galdera daude fonetikaz, 72 joskeraz, 585 morfologiaz eta 2163 lexikoaz. Horiek guztiak egin ziren Euskal Herrian zehar aukeratutako herri, 145 herri edo auzotan. Batzuk ez dira herriak, baina guretzat izango balira bezala. Hemen ikusten duzue herrien banaketa. Bat emateka galdetuko du, Araba ze pobre dagoen, enaiz horretan sartuko. Horretan ibili zirenak, 319 gizon emakume heldu izan ziren, gure kasuan gizon emakumeak, atzo Joan Beñik erreferentzia egin zion horri, eta gizonak gehiago dira, baina ez askoz gehiago, eta gizon emakume jakintsu, eraginkor, baina batez ere eskuzabalak. Eskuzabalak izan ziren, Salesek afektibitatea aipatzen zuen, ez dakit ni zalantza egiten dut, afektibitate hori lortzeko hastia izan zuten lehendabiziko orenetan, eta beraz, eskuzabaltasunaren seinale da, apenas ezagutzen den persona bat, galderak egin eta egin norberen etxean sartzea ia 50 orduz. Eta hemen ikusten dugu, bildutako informazioa bai 5.000 ordu dira, oso emankor, ordu batzuk erabilita ditugu, beste batzuk lo daude, ia iratzartze bidean jartzen ditugun behingoan, eta hemen ikusten dugu gure softwarea. Hau da gure softwarearen datu sarrerari dagokion lehenengo pantaila. Bazterrean herriak azaltzen dira, oharrak lehendabizi, erantzunaren gaineko informazioa, proposamenak, enaiz horretan sartuto. Oso itxura zarra du, baina guretzat funtzionatzen du eta nahikoa da oraingoz. Hau lematizazioaren gaineko pantaila da, hau da pantailarik importanteena baldin eta informazioa ondo bilduta badago, datu sarrera zuzena baldin bada, hemen da ikertzaileak bere lana egiteko duen momentua, eta orduan, han goian, galdera eginda dago, beraz ez da honena, baina prelemetan, goian, goiko laukian, agertuko lirateke erantzun guztiak. Eta nolabait hori orraztu eta lema bihurtzen dira. Baina kontu zibili beharga, hiztegiko lagunak azarretu ez daitezen, hain zuzen ere, gure lemak eta hiztegikoak ez direlako gauza berbera. Eta gero abstrakzio maila dron baten garinan jarri, eta abstrakzio maila handituta lema horiek superlema bihurtzen dira.
gehienez, superlemak dira, bazter horretan agertzen direnak, gehienez 16 izan daitezke. Eta zer dira superlemak? Superlemak dira maparen bazterrean agertzen diren etiketatxo horiek, nolabait esateko. 16 izan daitezke gehienez mapa handian, mapa txikian 6. Eta horren ondoren dator, azkenean bitxiena dena, baina lanik gutxien ematen duena. Hau da mapa, hemen ikusten dugu Sama eta Lepo, kuei hori dagokio mapa dau, azpian dato superlemak eta oharrak. Izan daitezke gureak, ikertzailearenak edo baliagarrienak, hain zuzen ere, beti berri emaieranenak. Eta horretaz gain, aipatu beharrekoa da nahita ez, lexikoari erreparatuko zaiola gaurko aurkezpenean, lexikoaren eta hizkuntza atlasen harremanari begiratu diotela hemen parte hartzen izan diren askok, buruan dut adibidez, Manuel Gonzalezen Gingiba tratatzen duen artikulua, Pilarren Ostadarraren artikulua, Karolinaren begien parteak eta iztegiak lotzen dituztenak zenbait aipatzearren, edo Isabelen landaren eta atlasgintzaren arteko loturarena. Beraz, guk hauek jarraitu duten bidetik, jarraituko guk ere, itaurrean joateko lagunona dira hauek, eta beraz horri erreparatuko diogu norabide berean. Kastainerrek, Moutonek, Albarrek berak, esan zuen, ez dela posible hizkuntza atlasek duten 5.000 ordu edo dena delako ordu kopuru hori hiztegientzat baliagarri ez izatea. Eta hain zuzen, hutsune hori bete nahian sortutako ikerketa da hau, zelan ezin dira ordu ere baliatu hiztegiaren mesedetan. Bestela, Manuel Albarrek aipatuko luke moduan, berriz, une etxigarrira iritsiko ginateke, eta hizkuntza atlasa bihurtuko lirateke inok konsultatzen ez dituen artxibo erraildoi iak. Beraz, buelta eman behar dio gorri guztiari, atzo aritzek aipatutako soinuen partetik, lexikoarenetik, eta edozein baliagarri izan daitekeen edozein hizkuntza alderditik. Eta gaur guk lexikoari erreparatuko diogu norabide horretan. Atlasgintzatik, hiztegigintzara, eta horren berri, korpusen berri eta adibiden berri Mirianek emango dizue. Eskerrik asko Amaia, egun on guztioi. Hasi aurretik, pixka bat lekuz kanpo nagoela esan beharko nuke, lexikografoa naizelako eta araugintzan dihardudalako, beraz. Ez da erreixa askotan elkarrekin lan egitea eta atzo entzundakoak entzunda gure kezka askoz ere orokorragoak dira hizkuntzaren normalizazioaren aldetik. Beraz, barkatuko didazue, batzutan oso zurrun ibiltzen banaiz. EHH ahozko korpusean oinarritzen den moduan, EH idatzizkoan edo ahozkorako idatzian oinarritzen da, beti ere argitaratua bada. Ahozkorako idatzian sartu hoi dira telebistako gidoiak, telesailak, filmak, nola baiteko transkripzioak eta holakoak. Ahozkoa oraindik ez. Behar bada ez da leku txarra esateko hori ere ondotorreko litzaigukela guri ere. EH hiztegi arau mailea da. Forma estandarrak biltzen ditu eta horretarako idatzizko korpusak ditugu oinarrian. Hiru dira euskaltzaindiak prestatu dituenak. Orotariko euskal hiztegiaren korpusa, tradizioa biltzen duena, 20. mendeko euskararen korpus estatistikoa eta lexikoaren behatokia 21. mendekoa jasotzen duena. Korpusok etiketatu eta linguistikoki anotatzen ditugu eta lematizatu. Guretzat lematizazioa forma estandarra batasunerako jasoko dena da. Kodetu egiten dugu, alegia. Amaiak jarri duen adibidearen bidetik, Lepo eta Sama hartuta, ikusiko dugu hiru korpusok ematen dutena. Eta irudian daukazue lehenengoa, orotariko euskal hiztegia, tradizioa biltzen duena. Hemen ez dugu korpus gordina baliatuko, baizik eta hiztegi itxura hartu duena, hain zuzen ere, tradizio lexikografikoa hor gorriz jasoa daukazuena biltzen duelako, eta gainera adieraka landua dagoelako, beraz ja lan guztia prestatua dago eta erosoagoa eta praktikoagoa izango da hemen erabiltzeko. Lepora joan da beraz, orotariko euskal hiztegian tradizio lexikografikoan ikus daiteke, ez dakit irakurtzen den, baina euskalki guztietan bildu dela Lepo, bizkaieraz ere bai gutxiago bada ere. Sama aldiz urriagoa da eta bereziki bizkaierara mugatua dago. 20. mendeko korpusera pasatzen bagera, ikusiko dugu Lepo 455 aldiz erabili dela euskalki guztietan batez ere euskara batuan,
baina Euskara Batuan gehien ibiltzearen arrazoia izan daiteke, 21. mendeko korpusa izan da, azken urteetan Euskara Batua sortu ondoren, produkzioak ikaragarri gora egin zuela, beraz, normala da Euskara Batua jasotzea, eta sama korpus berean, Euskara Batu desente daukan korpus berean, 20 aldiz ageri da bereziki Bizkaieran, hor gorriz dagoen tarta horretan ikus dezakezuen moduan. Lexikoaren behatokian, Lepo 5.337 aldiz jaso da, 21. mendeko korpusean, eta sama 275, beraz aldea ere badago. Aztergai hautatzeko irizpide nagusia maiztasuna da. Aldaerak biltzen dituzten forma lematizatuen maiztasun zerrendek osatzen dute aztergaia. Helburua forma estandarra arau izatera igaroko dena jasotzea baita. Beraz, korpusetatik eskuratutako datu horiek aztertzen ditugu eta irizpideen argitan proposamenak egiten gramatika kategoria, aditze erregimena, euskalkia, espezialitatea, erregistroa, autoreak eta bestelakoak kontuan izan da. Datu horiekin erabakiko da zein den euskara estandarrerako forma, arau izatera igaroko dena. Eta ondoren etorriko da hiztegia bera adieraz eta adibidez osatzea. Definizioak, ohar gramatikalak, erreferentziak eta adibideak. Adibideak dira korpusetatik eskuratutako adibide errealak beti. Eta aurreko ohar guztien argigarri izatea dute helburu. Hiztegiko adibidean ikus dezakezue bi formak dutela lekua euskaltzaindiaren hiztegian, arau emailean. Lepo forma estandar gisa eta informazio zabalagoa duena dela ikusiko duzue, baina samak ere badu lekua euskalki markarekin Bizkaiera marka dauka eta definitzaile gisa lepoa erabili da, hain zuzen ere forma estandarrena zein dan markatuz. Baina samak ere badu aski tradizio idatzian hiztegian azaltzeko. Hortaz, EHH ahozkoa izan da, EH idatzizkoa. Bata onomasiologikoa izan da, semasiologikoa bestea. Bata gai zehatz batzuk lantzen dituena izan da, lexikoari dagozkion 2163 kontzeptutatik abiatua. Gai orotarikoen gaineko informazioa biltzen duena bestea 63.507 adiera dituena, esan daiteke hizkuntza atlasa eta hiztegia elkarrukitzeko edo areago gurutzatzeko modurik ez duten trenbidearen errailak direla. Trenbide berari dagozkion errailak diren neurrian, baina komenigarria da elkarren artetik urrutiegi ez izatea trenak aurrera egingo badu behintzat. Horren bidetik, Euskaltzaindiak ahalegina egin du, Euskaltzaindiaren hiztegia sarean jarri duenean, galdetu den hitza arautu ahal izateko baliatu dituen iturriak erakusten. Hau da, aipatu berri ditugun 3 korpusak eta hor beko laukitxo horietan ikus ditzakezue, eta erabaki hori hartu ahal izateko erabili dituen irizpideak eta eztabaidak biltzen dituen hiztegi batu oinarri duna, hor HBO gisa ageri dena. Baina ez hori bakarrik, EHH bera ere eta hor markatua daukazue, hori ere bistara daiteke iturri izan gabe ere argigarri delako. Beraz, estekan mapa azaltzen da, eta oraingoz bien arteko lotura ortografia mailakoa bakarrik da. Baina berriro diot, oraingoz. EHH eta EH adibide batzuk ikusiko ditugu. Aipatuko diren adibideen bidez, EHH-aren eta EH-ren edukien lagin txiki bat baino ez da erakutsiko. Honek ez du esan nahi gehiago landu eztenik. Asko da, amaiak asko dauka landua horren atzean, baina ona adibide bana ekarri dugu ikus dezazuen. Elkarren osagarri izan daitezken arren ez oraingoz elkarren iturri, lan honetan batez ere hizkuntza atlasetik hiztegirako bidea egingo dugu. Dialektologia kongresu batean gaudelako noski, gurean bestaldera egingo litzateke. Hainbat alderdi izango ditugu kontuan, ahalik eta lagin erakusgarrien abiltzeko. Informazio morfolexikoa edo batetik, gramatika kategoria adiera eta euskalkia, eta ahozkotik edo prestasunetik gertuago egoliteken informazio semantikoari lotua bestea, aurrizkera eta tabuak, eta aurreratzen dizu eta azken hauek direla benetan arazoa sortzen dutenak. Goazen beraz kategoriarekin. Edotzen jek pentsatuko luke kategoriak beti bat etorri behar duela hiztegi batean eta atlas batean. Bai, baina ez da beti hori gertatzen. Adibide gisa hartu dugu kuajada, kalle, galdera.
16 superlema daude, baina hemen erakusteko nagusiak hartu ditugu, eta eskuineko taula horretan ikusiko duzue ezkerreko aldean EHHako superlemak zer ematen duen, eta eskuinekoan dago Euskaltzaindiaren hiztegiko sarrera. Beraz, lehenengoa mami eta mamin bat datoz EHko mami forma estandar arautuarekin eta kategoriaren aldetik bat etortzea dago noski. Gatzatun ere batasuna dago, Euskaltzaindiaren hiztegiak bi gatzatu dauzka, bata izena eta bestea aditza. Beraz, bigarrena izena denez, bat etortzea dator. Hirugarrenean aldiz, kailatatu eta kailatu, hiztegian kailatu forma arautua duenak, ez dago bat etortzerik, zergatik Euskaltzaindiaren hiztegian aditza bakarrik jaso delako, ez izena. Orduan, lehenengo arazoaren aurrean gaude. Orotariko euskal hiztegiak, OEH deituko dugu aurrerantzean, orotariko euskal hiztegiak badakar, eta behin baino gehiagotan jo beharko dugu orotariko euskal hiztegira argibide bila. Hain zuzen ere, tradizio lexikografikoa biltzen duelako. Eta aurreratuko dizuet, orotariko euskal hiztegiari gutxienez 3 adibide autore desberdinenak eskatuko dizkiegula gure hiztegira pasal izateko, gutxieneko tradizio bat izateko. Beraz, hemendik aurrera ez daudela esaten dugun kasu askotan, arrazoia hori izango da eta joango gara ikusten. Izena beraz, orotariko euskal hiztegian 3. adieran ageri da, baina ez dago EHen hain zuzen ere, 2 adibidetan bakarrik jaso delako orotarikoan, eta 2 adibide horiek dizionario horretana de autoridadesetik jasotakoak dira, ez testu errealetatik. Beraz, tradizio idatzi benetan argitaraturik ez du horregatik ez da pasa Euskaltzaindiaren hiztegira, baina ahozkoan badago. Matu, matoi, maton, matoi eta mato, kategoria aldetik bat etortzea dago, adieraren aldetik nabarduraren bat egongo da, baina guri hemen dagokigun kontuan bat etortzea dago erabatekoa eta gaztanberarekin ere gauza bera gertatzen da. Beraz, bat etortzea handi xamarra dago, espero izatekoa zen erabatekoa izatea, baina tarteka izango dira halako batzuk begiratu beharrekoak. Bigarrenera pasatzen bagara, adierari buruzkoa, fregadero, ebier, galdera hartu dugu horretarako. Lehenengoa, fregadera, Euskaltzaindiaren hiztegiak jaso du, fregadera. Hain zuzen ere, ez erabiltzeko esateko. Euskara idatzian izan duen erabilera kontuan harturik, ez erabiltzea gomendatzen du hiztegiak. Gaztelaniatik hartutako mailegu gordin bada, iparraldeko euskaldunentzat erabat arrotza eta euskararen batasunean lekurik izango ez lukeena. Arraska bat dator adieraren aldetik, arraska forma atxedun arautuarekin, zurruta ez dago Euskaltzaindiaren hiztegian zurruta bai, eta esanahiaren aldetik nolabaiteko lotura badago, baina ez da zuzena. Ez da fregadero ebier adiera, baizik eta jario ugaria edo esaten duena. Berriro, orotariko euskal hiztegira jotzen badugu, ikusiko dugu, azalpen baten bigarren partean jasotzen dela 2 adibideetan bakarrik, eta adibide horietako bat berriro ere retanaren hiztegia da. Beraz, ez du aski pisu gure irizpideen arabera hiztegira pasatzeko. Xurrustategi EHen ez da geri, orotariko euskal hiztegian bai, baina adibide bakarrean berriz ere, pegartegi bat datoz bietan, auge ez dago Euskaltzaindiaren hiztegian, orotariko euskal hiztegian auger dago eta auge aldaera bat da, baina testuetako lekukotasunik gabe hau ere. Harrira iristen bagara, ez dago adieraldetik bat etortzerik, naiz eta harriren 3. adieran, harrizko aska adibidea sartu den. Beraz, hori izango litzateke eta gainera ikus arraska dio. Eta gero mapan, naiz eta superlematan ez den jaso harriko badago. Eta harriko Euskaltzaindiaren hiztegian ere badago, bai harriko eta bai harrikoa egin, OEHek ere jasotzen duena. Beraz hemen, bat etortzea, ez da kategorien kasuan bezain gardena. Utxe egiten du eta hau ere behin baino gehiagotan gertatuko da. Kontzeptuen aldeko fintasun hori oso zaila da bat etortzea atlasean eta hiztegian. Goazen euskalkira. Jamon, jambon adibidea hartu dugu horretarako. Lehenengoa magra eta utziko didazue euskalkiari erreferentzia egin aurretik adierari erreferentzia egiten, izan ere Euskaltzaindiaren hiztegian ez da geri, orotariko euskal hiztegian bai, baina magra erdal itzulpenarekin.
eta magra raeren arabera hirugarren adieran lontxa de jamon da, ez da jamon. Beraz, kontzeptuaren bat etortzerik ez litzateke egongo. Eta argigarria da, OEH-ek berak jaso duen adibide bakarrak dio prestatu zauzkien magra batzuk. Varias magras muy anchas. Ez dut uste, hainbat urdaiazpiko ateratzen denik platerera, ez? Beraz, ez da urdaiazpikoa baizik eta horren parte bat izan liteke. Eta gero, kuriosoa da gainera, magra erabiltzen dutenek pernil, pernil eta urdaiazpiko ere erabiltzen dutela, ez hori bakarrik. Euskalkiari dagokionez hori da hemen axola diguna, OEH-ko adibide bakarra Zaraitzu erakoa da. Beraz, egongo litzateke loturaren bat, ez? Nafarrerarekin. Xingarrazpi ez dago OEH-en bai xingar, iparretan naf, hau da iparraldea eta nafarrera markekin, OEH-erekin bat dator, EH-en ez egotearen arrazoia da, hau landu zanean, orotarikoko azpisarrera guztiak sistematikoki landu gabe zeudela, orainari gara berrikusten, eta OEH-ko 6 agerraldiak ikusita, eta egungo korpusetako 14 adibideak ikusita, pentsatzekoa da berehala sartuko dugula Xingarrazpi hiztegian. Janbunek ez du tokirik berriro ere erabilera eremu oso mugatukoa delako, gehienetan azpi formarekin batera erabiltzen da gainera, eta berriro ere lehen fregaderarekin ikusi dugun bezala Euskararen batasunean ez luke lekurik izango honek. Arazoan dago pernil sarreran. Hain zuzen ere pernil hiztegiak jasoa dauka Bizkaiera markarekin, baina EHH-an mendebaldekoaz gain ikusi dugu Nafarroan 13 herritan jasoa dagoela. Beraz, hau berrikustekoa izango litzateke behar bada. OEH-en ultzamari egindako erreferentzia batean biltzen da, informazio lexikografikoan, baina egia da adibide guztiak autore bizkaitar eta bizkaiera dunenak direla. Ez dago ultzamako adibide bat bera ere. Beraz, behar badau berrikustekoa izango litzateke hiztegiaren aldetik. Beraz, iruditzen zaigu osagarritasuna, handi xamarra izan daitekela euskalkiaren kasuan bereziki, espero izatekoa zenez. Eta azken bietara pasata oso azkarrin beharko dugu, ez? Aurrizkera, galdesortan, EHH-ako galdesortan, 76 garren gaia haurtzaroari lotutakoa da, baina horrek ez du esan nahi aurrizkera lantzen denik gai horretan. Baina bestelako galderetan, oharretan askotan azaltzen da hori. Eta adibidez, sentarse sasua galderan badago apatxin edo txotxoa. Txotxoatu, txotxotu, apatxin, Euskaltzaindiaren hiztegian apatxegin aurrizkerakoa dago, txotxo ez toto dago hiztegian, baina aurrizkerakoa denak txakurra diera dauka, ez eseri. Tototu ere badago, baina bizkaieraz gizendu esateko eta ez aurrizkera. Beraz, horrez legoke bat etortzerik. Orotariko euskal hiztegian ageri da asko ere noar batekin. Se usa aún fuera del vocabulario pueril. Beraz, ez dakigu aurrizkera bakarrik izango litzateken. Beraz, ikusten duzu hemen zaila da, gainera, ez dagoelako EHH-an aurrizkerari buruzko informazio gehiegi, eta dagoena gainera askotan ez dago mapan islatua, baizik eta oharretan bilatu behar da. Beraz, hori kosta egingo litzateke. Eta korrika bukatzeko tabuak, EHH-an landutako gaien artean, badira, 80. hamarkadan, 60 urtetik gorako gizon emakumezkoentzat erantzuten nekezak ziren galdera batzuk. Horietakoak dira sexualitateari buruzkoak edo heriotzari buruzkoak adibidez. Hartu duguna izan da, mujer virgen puzel vierge edo hombre virgen puzo vierge. Ikusten baduzue goiko mapan, emakumezkoari dagokiona da goikoa, ez dago zuriune askorik, horrek esan nahi du, herri gutxi geratu direla galdera jaso gabe eta gutxi izan direla erantzunik eman ez dutenak. Beheko mapa gizonezkoari dagokiona da, eta aurrekoarekin alderatuta zuriunea askoz ere handiagoa da, asko dira erantzuten jakin ez dutenak edo ezer erantzun ez dutenak. Hortaz, lehendabiziko tabua EHH-an bertan dagoela esan dezakegu, emakumezkoari eta gizonezkoari dagokion izendapenetan. Eta behar bada argigarria da, asteasun bildutako bat. Hala dio, gizonak, etzaio esaten sekula, aleia birguan da honik eta ez da honik, gizonei ez.
Beraz, emakumezkoarena hartu dugu hemen adibideak ikusteko, ugariagoa baita. Lehenengoa Virginia da, EHN eta EHN eta EHN adiera bereko ageri da, baina EHN pertsonei egiten die referentzia, pertsonei birjintasunari buruz, ez emakumeari buruz bakarrik. Virgo ez dago orotariko euskalistegian, orotarikoan bai, ondoren datozenak, usaubako ikutu gabe, probau gabe, estrenatu gabe, eufemismoak edo diren EH-ek noski, OEH-ek ere ez ditu adiera horretan jaso, eta gaur egun gainera ezinezkoa izango litzateke, horiek erabiltzea, ze usaugabea trapu batera izan daiteke. Beraz, ez genuke gaur egun olakorik jasotzekotan, erregistro marka askorekin sartuko genuke. Dontzella bat dator, bietan, puntzela ez dago euskaltzaindiaren hiztegian, oso bai, baina beste adiera batzukin, garbi hiztegiak jasotzen du, baina bekatuari lotua, eta batez ere Ama Virginiari lotua, bekatutik garbi dagoena, eta azkenak Neskazar, Mutxurdin, Moja eta Santa, birjintasunarekin lotzeko, horiek ere argi uzten dute, kontzeptua behintzat ez dator oso garbi, hiztegiak gaur jasotzen duenarekin. Horregatik ez dira ageri, ez EH-en, ez OEH-en. Eta hemen garbi geratzen da, gizarte eta erlijio tradizioak eragindako aurre iritzietan oinarrituta daudela, hain zuzen ere emakume ezkongabea edo moja edo santa birjintasunarekin lotzen da. Gaur egun onartezina izango litzake hiztegi arau emaile baten informazio hori gutxienez markarik gabe jasotzea. Beraz, atal honetan tabuak are tabuago direla ikusten da eta oso zaila izango litzake bat etortzea. Korrika maila, oharrak. EHH eta EH-ren artean egiazko lotura egiteko, ez da nahiko gaur egun Euskaltzaindiak egin duen bat etortze ortografikoa izatea, hori lehen pausoa da, eta nahitaezkoa, baina ezinbestean bat etortze semantikoa izan behar dago, bilatu behar duguna, unean uneko erabilera marka baliatuta. Bat etortzea Mirianek esan duen moduan, EHH-aren eta OEH-ren artean asko handiagoa da, EH-rekin duena baino, OEH-ren izaera deskribatzaileak, ahozko korpusa bertan ere tratatua izateak, beste hiztegi batzuetako informazioa bertan ere izatea oso laugarri gerta daiteke horretarako. Esan nahiari dagokion bat etortzari dagokionez, bat etortze ortografikoa da lehen pausoa, baina gero bigarrenari begiratu behar diogu. Bataren iturria ahozkoa da, eta bestarena idatzia da, eta idatzia bakarrik oraingoz. Orduan, nahiko nekeza da, bien artean, erraila biak momenturen batean gurutzatzea. Orduan, bat etortze ortografikoa izateko, nolabait, forma berri bat sortu behar da bien artean. Ahozkotik eta idatzizkotik baldotzeko moduan izango dena. Eta horren arabera, etorriko da gero bat etortze ortografikoa eta bat etortze semantikoa. EHH-ren eta kontrako norabidean ere zerbait esan behar dugu, ez bakarrik guk ez dugu aberaztuko bakarrik eurena. Azken liburukietan, ahalegin berezia egin dugu gure taldekideok, lehen oharra definizioari dagokiena izan dadin. Askotan estimulu erabiltzen genuen lehen, baina inkesta egite zuen bakoitzak estimulua naiz eta adostua izan, aldeak izan zitezkeen estimulu batetik bestera, eta orduan definizioari begiratu diogu azkenengoetan. Batzuetan, kritikagarria izan daiteke dialektologiaren ikuspuntutik, oso zientifikoa gerta daitekelako, baina asko laguntzen du kanpoko irakurle batek irakurri behar duen momentuan. Beraz, nik uste dut hiztegiko definizioak ere lagungarri izan daitezkela horretarako. Eta guk orain aztertu guna lagun txiki bata, egia da egiteko daukagula beste horren beste eta gehiago, baina, azkenean, bat etortze ortografikotik, bat etortze semantikarako bidean, ekin barko diogu 2163 galdera horrek egia asko moduan lotzeari. Eta hemen bibliografia apur bat jarri dut, eta hemen aldatz bako biderik ez dago, baina gustoko bidean aldatzik ez. Mila esker guztioi.